Mikel Serrano, Zumarragako alkatea, sozialista, arratsaldeon. Arratsaldeon. Zu izan zaitezke Patxi Lopezen ordezko? Bueno, ni edo beste edozein militante, ez? Baina zu ere bai? Kasu honetan. De todas formas, ez dakit orain garaiak izango diran, partido barne hausnarketa beten ondorioz izango dalako, segurunik eta liderrik eta onena hautatua. Eta, gaur egun nire erantzukizunak Zumarrandare eta hala segitzeko intentzioz. Gustatuko litzaizuke? Idazkari nagusi izatea? Zumarrako alkate izatea jarraitzea, pentsatzen nuen, galdetu bartzen nula. Ez, idazkari nagusi izatea. Erantzukizun partiduak, kasu honetan partidulako zer dan eta kasu honetan Euskadirako zer dan hobetoena edo hobekiena, hori ikusita gero ikusiko dugu erabakia hartzeko, baina esaten bezala oraingoz eta egun eta hemendikan urtebeteko tarte hontan Zumarran izaten dira nire erantzukizuna. Ez ezkorik ez diazu, eskatuko balizute? Ez ezkoa emateko? Eskatuko balizute idazkari nagusi izateko? Esat dizuten bezala. Zumarrako alkate izan nahi duzula. Hoi da. Hori oso argi geratu zait. Edozein afiliatu izan liteke idazkari nagusi? Edo nola da zuen prozesua? Bai, egia da, gaur egun aukera hori badagola. Kasu honetan, guk daukagun ez dakit birtute bat, orain arte horrela izan da, guztion hausnarketak eginda gero, ahalik eta pertsona egokiena, eta pertsona esaten dut, pertsonek egokiena hautatzen dugu, edo hautatzen da honelako erantzukizunei aurre egiteko. Eta kasu honetan izaten dira pertsonetan kapazitate gehiago daukatena, herritarrekin gertutasuna lortzen dutenak, eta hortaz aparte ere bai, kudeaketa lanetan makina bat eskarmentu jasotako. Nik zurea esaten nuen, Zumarragako alkate zarelako zu, eta Zumarragako emaitzak ikusten ari izan gara, eta toki gutxitan irabazi du Partidu Sozialistak, Zumarragan Partidu Sozialistak irabazi du. Hauteskunde hauek Partidu Sozialistak irabazi ditu, botoa galdu ditu, zalantzarik gabe, Podemosek indar dezente izan du, zuek 784 boto izan dituzuelako? 909. 909? Bai, 909, bai egia da, honelakotan hori 780 horiek izan euneko 80 eskutinio egin da, baina... Eta Podemosek zenbat, 200 gehiago? Bai, 200 piko izan dira, kondutan hartutako, kor bai hausnarketa hortan ikusi behar da pixkat ezkerran hitzak, edo ezker batuak, edo ezkerrak izan dako orotara izan da. Baina esan nahi dut, osasuntzu jokatu duela Partidu Sozialistak Zumarragan. Bai, azkenen eta askotan pixkate islada izaten den, eguneko kudeaketa hortan gerora bai jendeak ikusten dulako nabarmen ze aukera emateko aukera lagunez. Eta alde horretik Alderdi Sozialistak Zumarrak maigaineratzen duena, horren islada igual izaten dira Zumarran bertan izan dako. Askotan gertatzen diran onalokotan, ez? Oianean onelako ipar horratzik gabe ibiltzeak askotan horrek ekartzen ditu onelako kontu. Ondo egin du Patxi Lopezek kargua uztean? Nik uste ejemplu izan dela, Rubalcaba bezala, ez? Honelako emaitzak kontutan hartuta gero erantzukizunez jokatu, eta partiduari ateak ireki beste proiektu baten edo barne hausnarketa hori errestearren beraiek atzera pauso bat eman dute, beti ere danon ongizatea. Patxi Lopezen kasuan, atzera pausoa ikusten duzu, gero aurrera salto egiteko, alegia Espainian idazkari nagusi izateko? Ez, atzera pauso esatet, orain egun bizi izan dugun proiektuak, puntxa eta indarra galdu izan duelako, beste irtenbide batzuk eta beste parte hartze batzuk kontutan hartuta, horregatik ulertzen dut atzera pauso hori ekarpenak ahalbidetzeko. Baina ikusten duzu, PSOE-ren idazkari nagusi Patxi Lopez? Perfila aldetik nik uste dut aski ezaguna dela, bai Euskadi mailan, kudeaketan, garai txarretan hor inorri muzin egin gabe eta beti ere aurpegi ematen egon dela, eta beste donor bezala aukerak eta baldin badauka aurrera. Mikel Serrano, garai hauetan oso kontuz ibili beharko duzu, ez? Oso kontuz esan nahi dut gehiegi hitz egin gabe, edo bati buruz gaizki hitz egin gabe, edo gehiegi zuren burua erakutsi gabe, edo garai zailak izango direlako, ez dakite partidu bizitzan. Ez, ni beti ere hori irizpide bezala hartzen dut ez garai hortan, baizik eta beti ere, ez? Kontutan hartu beharreko eta pixka tentuz ibili behar da bizitzan, baina horretara. Ja, kazetain artean eta zerrendak egiten hasita daude, sozialisten artean ere bai, eta Idoia Mendia asko aipatzen da, gaur Euskal Telebistan izan da, Idoia Mendia, eta berari ere galdera bera egin zaio, alegia izango altzinatekezu edo izango altzara zu
Euskadiko sozialisten idazkari nagusi. Siempre me he puesto al servicio del partido, por decirlo de alguna manera, ¿no? Y donde he podido ser más útil. Por lo tanto, bueno, pues si los militantes del Partido Socialista consideran que yo puedo ser la persona que lidere el partido, tendré que tomar esa decisión. Tira, ez ezkorik ez, beraz, partidukoek ala uste badute. Nik uste dute bai, klaru dala partidukoen barnea eta horrek emango ditula eta albidetuko ditula aukerak alde batetik eta bestetik. Eta momentu baten iritsiko da, momentu hori iritsiko da, eta orain kapazitate gehien izango duen pertsonak eta gehien bat proiektua lidergoa hartzen duen, proiektu horren lidergoa hartzen duen pertsona horrek jendearekiko eta jendeak dauzkan arazoekiko gertutasuna azaldu behar du. Eta hori Idoia baldin bada, Idoia, perfecto. Eta beste bateron bat baldin bada, aurrare, seguro no, perfecto. Benetan, aparatuek utziko dute, kontrolatu gabeko zera bat, aukeraketa bat egiten? Ez que askotan maigainak jartzen dira. Kanpotik behiratuta batzuetan horrela ematen duelako, ez? Aparato batzu daudela hor, eta familia batzu daudela, eta eurek daukatela gertatzen den guztiaren kontrola edo nahi abentzat. Bueno, ez dakit hori egiteko erak izaten dira, gure kasuan ebai, onelakotan eta parte hartze prozesuak eta eman izan dira. Ez onelako parte hartze prozesu igual publikoa eta irekiak, Eduardo Madinak ez dakit atzo edo gaur esan duen. Gaur bertan, bai, Madina jaunak, jarri du zer esana. Hildotik, baina horretan ebai ez da Alderdi Sozialistak onelako bidea espaldin badu jarraitzen parte hartze prozesuekin ez datorrela bat. Eta kasu honetan ebai esan beharra dago EH Bilduko mintegi bai aurkeztu izan zanen barne prozesurik eta parte hartze prozesurik eta horrenelako bandera horiek emandako gainea honelako hildo politikoa ematen duen talde batek ez zuen egin. Eta horregatik etzan kritikatu edo kritikatu intzan neurri batean. Hau da, alde hortatik positiboa baldin bada aurrea segitzeko intentzioz. Eduardo Madinak jarri du zuke aipatu bezala gaur izpidea. Berak beste astindu bat eman dio guztiari. Edu Madinak esan urte batzutan pentsatzen ari da, primarietara aurkeztu bai ala ez, jende asko eskatu izan diolako aurkezteko eta hori guztia, baina berak gaur izan esan duena da, bera PSOEren idazkari nagusi izateko prest dagoela, baldin eta afiliatu bakoitzak botoa baldin badu. Alegia denek botoa ematen badute. Azkar asko esan dio gero Ramon Jauregik, haizu, estatutek ez diote hori, delegatuek eman behar dute bozka, eta hortxe dago gora bera. Edu Madinak esan dakoa, afiliatu bat, voto bat. Valoraré la decisión de presentar mi candidatura a la Secretaría General si la elección de la Secretaría General se hace por voto directo en el Congreso Federal Extraordinario. Creo que necesitamos un Congreso de altura de miras, creo que necesitamos un Congreso que comprenda bien lo que está sucediendo. Hori da Edu Madinak esan duena, Patxi López jaunak esan zuen, tira, aukera bat izan litekeela, Ramon Jauregik esan du estatutuek ezer esaten duten, eta Rubalcaba jaunak ez du horrendik txintik ere esan, eta bere ingurutik adierazi duten ez, Partidu Sozialistan lurraldeetako ardura honekin hizketan ari da, hau, posible den, ala ez, begiratzeko. Zuri zer iruditzen zaizu, afiliatu bakoitzak boto bat eman beharko luke, edo delegatuek aukeratu beharko lukete idazkari nagusia? Historian Alderdi Sozialistak ibilbide handiko partidua da, ez? 125 urte baino gehiago daukan eta Euskadin degun partidoi eta alderik partidorik zaharrena dugu, ez? Historia guzti hortan, makina bat eskarmentu izan dakoa eta egoera ezberdinei moldatutako partidua izan dugu, ez? Kasu honetan eta aldaketarik eta baldima dago eta deskuidoz oin afiliatu bakoitzak bozka behar baldin badu, horrela partiduak horrela autotutako kontu bat izango da, ez? Eta hori alde hortatik aurrera segitzeko eta aurrera begira positiboa baldin bada, desde luego dan nurako izango da. Eta aldiz delegatuen bozka baldin bada, beti ere proiektua izango da aurrera eman beharreko kontua edo proiektua bere hortan, eta gero nork hartuko duen horren erantzukizuna kontutan izan dakoa, ez? Ahalik eta pertsoneik egokiena eta formatuena. Ez zara guzti.
Bueno, nik historiaren inguruko ibilbidea, eta horrek bai... Baina erantzunean hanka puntiatan pasazara, baina ez zara guzti. No, tira, aukera bada. Aukera bada, zantzari gabe. Joan Iñaki, lasa zerbait apuntatu nahi zen. Nik ez egin nondik atera duzuen Lópezek utziko duela tokia, eta norbaitek hartuko duela Lópezen toki hori, eta Rubalcabak utziko duela, eta ez dakit nork utziko duela, badirudi mundu guztia orain etxera joango dela, eta bain gazte jendia etorriko dela, eta hone arnas berri bat sartuko dela hor partidu hortan. Nik pentsatzen dut alderdietan horrela gauzak ez diela gertatzen. Gaur ikusi dut gauza bat, grazia egin dit, prentsan, zahartzen da López Napoleon jantzita, eta bertan dio, banoa, bada garaia buruzagiak aldatzeko, eta beste batek esaten dio, nik ez dut, parkatu, nola da? Beraz, PSOEren burua etzara izango aurrerantzean da dio, nik ez dut hori esan, ez da. Pentsatzen dut orduan, nik egia esan, Pinotxorik, esan nahi dut gezurrik esaten ez duen Pinotxo baten ipuina nik ez dudala sinisten, ez da. Pentsatzen dut, Madinak bota duela nolabait hor dago txori, edo ez dakidan enbiduala bost nagusira, eta ez diotela onartuko, estatutuek ez dutelako hori onartzen, azkenengo kongresuan pentsatzen dut erabakiziela prozedura horiek, eta pentsatzen dut delegatuek emango dutela botua. Eta gainera, kongresu hori nola gertatuko den da primariak ez diren izango, pentsatzen dut Rubalcaba hor egongo dela antolatzaile, eta López horri biliko dela kontuak antolatzen, eta nola sekula ez duten erantzuten zuzen esaten zaienean, zuk izan nahi alduzu hemen ordezkari edo tal, da denek esate dute, bai, alderdiak ala erabakitzen baldin badute, ez dute inork, ez du esaten, bai, nik hori hor parte hartzeko gogoa daukat, eta hori da egiatan gertatzen da. Lehen da biziko maiezkoa entzun dugu, Madinarena, baldintzarekin, baina Madinak bai esan du... Bai, jakinaren gainean ez dela posible. Eta gero, klaro, kontua da, Kristua barruan dagoela, ze alderdi sozialistaren barnean, zabaltzen ari da, eta bai dira militanteak, karteltxo bat, esanez, abramos el PSOE a la gente o correremos el riesgo de perderlo. Eta eskatzen dute, primarias del PSOE ya, participación ciudadana, antes que congreso. Eta hor dago, historia. Orduan, hori gertatzen espaldin bada, arnaz berri horiek ez dira benetakoak, eta esaten dut, eta Pinotxo jarraituko du, gezurrak esaten. Ze ez da existitzen, gezurrik esaten ez duen Pinotxoen ipuina. Eta hori da kontu ba. Orduan, Madinak esango du nahi duena. Baina hor geratuko dira, egon direnak aurrerantzian ere antolatzen. Gero, hausnarketan nolako izango den, da nola desagertuko diren, oain agertu diren beste fenomeno batzuk eta abar, eta alderdi konsolidatu eta betikoek jarraituko duten bere ibilbidea pentsatzen dut, ez da ezer aparteko hori gertatuko nire iritzirako. Bai. Galdera bikoitz bat neuka zuretzat, Mikel. Nik uste dut, sinisten du bentsat soluzioak diagnostikoaren araberakoak izaten direla, eta horregatik zure diagnostikoa ezagutu nahi. Lehenengo jakin nahi duke, harritu zaituzten emaitzek. Ni neu ez neutelako bat ere harritu. Eta orduan, hortaz jakin nahi nuke zure sensazioa zein den. Eta bestetik, emaitzak txartzat baloratu dira, eta zure ustez, zergatik izan diren txarrak. Zergatik alderdi sozialistak aurreko hauteskundetatik aurrera olako galera latza izan duen. Bueno, emaitzen goturan eta emaitzen arira, esan beharra dago, honen besteko, ez dakit, katastrofe hau, honela inorrek iragarrizkeo, desde logo, futurologa beharko lukela izan, ez. Porque horren beste, tamaina handikoak eta horren neurrikoak, nik uste dut inorrek entzula pentsatzen izango zianik. Eta bai egia dela, ezkerreko boskak eta ezkerreko boska izateten boskan hitza, ez bakarrikan alderdi sozialistakoa baizik eta boskan hitza, beti ere askoze kritikoa izaten da egoera ikusita. Ezker eskuin kontzeptu hauetan bananduta eta horren arabera pixkate definituta ez. Eta horren izan berra dago, bai eskuinak bai jasandula honelako palo bat, baino beti ere suertatu izan daren, bai jendea boskatzea ez da nejuten. Eta alar ere bai, beste honelako ezkerreko edo ezkertiar izaten den beste aukerarik eta baldin badago alderdi sozialistak kasu honetan galdu egiten dula. Baina galdu egiten du azken finen, abstentzio hori erabateko dalako eta gehien bat eta hori onartutako diskurtsoa izan dalako jendearekiko gertutasun hori, jendearen arazoei aurre egiteko pixka gertutasun eta proiektu hori galdu egin dulako alderdi sozialistak eta hori ez da gauza berri bat, ez?
Eta, bueno, alde hortatik horrek pixkat kumulo guzti horiek eman dituen emaitzen aukerak, eta gero hortatik ikusita. Eta, bueno, gero komentauta, ez dakit... Pinotxoren kontua nolabait esateko, eta maitekiro esan da. Hori da, sinakrituz, askotan esaten bezala. Kasu honetan bai, izan beharra dago, nik uste aurrera pauso handiak eman dira azkeneko 10 urtetan. Aurrera pauso handiak, nahiz da tamales izan dugun krisi honek erabat bildu gehituen eta guztiari buelta eman egin zaion. Kasu honetan momentua izan dela eta azkenen bai gauza positibo bezala ikusi izan dela proiektu ezberdinei eta arazoei aurre egiteko proiektu edo zeintzuk izan diren irtenbide ezberdin horiek beste erabatekoak behar zutela izan eta beste erabatekoak behar dutela izan. Eta alde hortatik gauza positiborik eta lortu izan baldin badegu hori da. Kasu honetan, bai, ez dakit, behin da gehiagotan esan dezu, azkenen Alfredo Pérez Rubalcaba, inkluso Patxi Lópezek ondo ibilbide daukala politikan. Ez idazkari nagusi bezala, akaso, edo bai, ez dakit, ikusiko dugu gerora ze gertatzen den, baina nik uste dute bai berak izandako esperientzia eskarmentua kudeaketan, politikan eta izandakoa hori ez da egun batetik bestera baztertzen. Eta gero, Pérez Rubalcaba bere lekua lortuko du, seguronik ez dela izango punta-puntako beste partiduko erantzukizun batzuetan, eta gero suertez, Alderdi Sozialista badauzkala bere gain eta bere mailan, jende gazte eta aire berriztatua ekarri leheken eta portatu leheken jende gaztea. Eta Gipuzkoan, por ejemplo, esatekotan, hor badare makina bat pertsona, esanguratsuak izan direna, kudeaketan hainbat eskarmentu izan dakok, eta alde hortatik bai aukera daukatela partiduari, Gipuzkoatikan, barne-barnetikan beste aldaketa bat emateko partido zuari eta Euskadi mailan. Kampainan ez ditu ikusi, ez? Gazte horiek ez ditu ikusi, ez? Kampainan beti-betikoa ikusi ditu, nolabait esateko? Bueno, azken finen estrategiak dira, baina pertsona guzti horiek mantentzen dira batzar nagusietan, udaletxeko edo udale ezberdinetako korporazioetan zinegotzi, alkate, beste konsortzio ezberdinetako erantzukizun mailak hartuta eta gaur egun bizi dugun egoera hori hartuta, eta erantzukizun muzinekin gabe. Horregatik esaten dut. Bai. Nik beste galdera bat etortzen zai burura, ez? Olako krisi baten aurrean, uste duzu benetan hausnarketa bat emango dela edo aldaketa bat, ez? Eta nik uste gauza desberdina diala. Gauza da aurpegi aldaketa bat ematea, eta beste gauza da sakoneko aldaketa bat, ez? Eta nik uste sakoneko aldaketa bat eskatzen duenean, Madinan bidetik junda, edo haratago, ez? Eta horrek esan nahi duela igual, botere harremanak partiduan bera aldatu ingo diala, botere banaketak aldatu ingo diala, eta barrez. Eta horrek gainera esaten du baita ere, komentatuan diagnostiko horren bila joatea. Eta gauza da, PSOE-eri eta PS-eri pasa altzaiona, eta beste gauza horri ezkerraren krisia deitzea, ez? Ere igual, definitu beharko litzakena, eta nik uste PSOE-eren inguruko jende askok sentitu duna da, ezkerra eskuina dan, ez? Eta hori oso gogorra da entzutea ezkertiar bere buruak sentitzen dunen bat, ez? Baina sozialistan edo hainbeste, PP-tik hainbeste ezberdintzen ez dan partidu hori dan, ez? Eta nik uste hor erabaki potente badagoela estatu mailan hartzeko, ez? Ze bide hartuko duen. Nik uste eta diskurtso ere bai, eta gehien bat oposizioaren partetik etorri da diskurtso hori, ez? Ezkerran alderdik edo alderdi sozialista eta alderdi popularra gauza bera izan gehala. Hori ezin daike inoiz horrela izan, ez? Eta estatu mailan nik uste dut eta irtenbiderik eta aurrera begira kasu honetan gauzak eta aurreratzeko garaian eta erantzukizunak asumitzako garaian eta aldaketak ematerako garaian beti ere alderdi sozialista gobernuan izan danen eta presidentzia izan danen ekarri izan dira, ez? Abortuaren ingurukoa, hezkuntzaren ingurukoa, osasun gaian izan dakoa, hau da, guzti hori beti ere gu gobernuan izan geanen beti ere eman izan da. Eta horregatik horrek eta gero murrizketa guztiak ekarri izan dira, eta etorri izan dira ezkeneko 3 urte hauetan eskuina egun degun erantzukizutan izan da. Horregatik inoiz ezin lehike gauza bera geanik esan eta horren argibide ejemplu argita garbiak. Eta hortik aurrera ikusiko dugu. Eta esan dezunen arira, hausnarketa edo horpegi aldaketa nik usteet azkenerako eta hortan ebai inoiz ebai sortatu izan da eta mai gainera erakarkite bai Patxi López gari baten
hemen Euskadi mailan izan zanen, bertan Nikolas Redondo indala, 12-13 urte usteet izan zala, bertan ebai honelako, ez dakit kalibre ontako krisis bat izan genuen, baina bai orduan nora bideratzen zen, kasu honetan Alderdi Sozialistak Euskadin zeukan ibilbidea, bai egia da honelako gesto edo kinu bat eskuine alderantz izan da Nikolas Redondo bertan idazkari nagusi egiteko garaian, eta Patxi López etorri zaren beste erabateko aldaketa bat izan zen. Ez bakarrikan aurpegi aldaketa bat, baizik eta hausnarketa baten ondorioz nola bideratu behar genituen gure aurrera pausok ez.